Lokomozio aparatua giharrak. Zer da giharren sistema? Giharren sistema gorputzeko giharretako multzoa da eta mugimenduaz arduratzen da. Giharren sistemaren atalak. Giharren sistemak hiru atal dauzka. Lehenengoa buruko giharrak. Gihar frontala, gihar parietala, begien gihar orbikularrak, ahoaren gihar orbikularrak, eta gihar masetero. Bigarren atala, enborreko giharrak. Trapezioa, esternokleidomastoideoa, bularralde handia, abdomenaren giharrak eta dortsala. Hirugarren atala da muturretako giharra eta hor bi aurkituko ditugu. Goiko muturrak edo besoak, deltoidesa, bicepsa, triceps brachiala. Beko muturrak edo hankak, gluteoa, kuadrizetsa, gorputzeko beste gihar batzuk dira. Barruko organoen giharrak eta hor adibidez aurkituko ditugu. Bihotza gihar bat da eta urdaien giharra. Gihar motak. Bi motako gihar daude. Borondatezko giharrak hauek dira, guk nahi dugunean mugitzen ditugunak, eta nahi gabeko giharrak. Hauek guk kontrolatu gabe mugitzen direnak. Nola funtzionatzen dute giharrek? Giharrak uzkurtzen dira eta egiten dute funtzioaren arabera lasaitzen dira ere. Uzkurtzerakoa tamainaz gutxitzen dira eta loditzen ere. Eta lasaitzerakoan bere jatorrizko forma hartzen dute.